zergatik den bereziki gurea bezalako herri batentzat, askatasunaren galera beste herri batzuetan baino nabarmenagoa delako. Hain nabarmena non berriro diot. Eta hori ez dut nik esaten, edo ez dugu guk esaten batzuk. Hori onartua dago, errekonozitua dago Nazio Batuen kartan eta bar, autodeterminazio eskubidea, herri baten autodeterminazio eskubidea da, gainerako guztien baldintza. Lehena da, oinarrizko eskubidetan, lehena da autodeterminazioa. Eta berriro diot, ez dut nik esaten, hori hola onartua dago, hola jasoa dago, noski, ez da bermatzen, hori beste kontu bada, baina zesan nahi du horrek, autodeterminazioa ukatua zaion herri batean, okupazioa dagoen herri batean, bere buruaren jabetza ez duen herri batean, askatasun guztiak dira ukatuak. Zentzu horretan, noski, gure aurrek behar dute, eta guk, ze lehenko galderara ere itzuliko naiz, ez du zentzurik nik aurrentzat zerbait nahi izateak, ez baldin badu zentzurik niretzat, eta zentzua baldin badu aurrentzat, niretzat ere badu. Beraz, denentzat, baina bereziki ardura dugulako aurrekin, hori lehenago ere esan dut, zerrati da bereziki importantea guretzat, behar dugulako estrategikoki garatu gaitasun bat askapenerakoa. Gizaki guztiak gaude neurri batean gatibu, nolabait esan, ez? Ez psikologikoki, baina bai beti dagoelako norbait gure ondoan indartsuagoa dena eta gaitasuna duena gu mendean hartzeko eta borondatea du horretarako. Baina gure kasuan behar dugu biziko bagara herri bezala, eta beraz euskaldun bezala, behar dugu estrategia bat garatu, gaitasun bat garatu, askatuak izateko. Orduan, nork kentzen dizun askatasuna, non dagoen zure askatasuna eta beraz zure duintasunaren kontrako mehatxua, hori dena behar dugu oso garbi izan, Gure biziraupena jokoan dagoelako, eta gure kasuan gainera oso kamuflatua dagoelako. Garai batean, erasoak nabarmenagoak ziren. Agian, agresiboago ginelako, agresibo diodanean, ari naiz pixkat indarraren zentzuan. Ordan, zuk zure indarra erakusten baldin baduzu, zurea defendatzeko gaitasuna erakusten baldin baduzu, eta bar, zure menderatzaileak behar du zure kontra violentzia erabili. Zure izatearen kontrako eraso guztiak dira beti violentoak. Baina, batzutan, violentzia oso gordinki erabilita behar dizute erasoa gauzatu, ezta? Nola gure indarra asko apaldu den herri bezala, oso konplazienteak gara, hemen ez dago arazorik, besterik gabe ez digutela uzten bozkatzen, edo ez direla gure eskubideak errespetatzen, ezin dugulako euskaraz bizi Baionan, eta oso modu apalean ari gara nolabait hori dena irakurtzen, gure errealitatea irakurtzen, menderatzaileak ez du gure kontrakasi violentziarik ere erabili behar, ze barneratua dugu ja gure katea, barnean. Kamuflaje horretan ere behar dugu oso gai izan, eta oso pizkor izan, eta oso erne egon, non dagoen erasoa. Eta horretarako behar dut oso ongi jakin nor nahi zen, zer nahi zen, eta hori guretzat ere bai, baina ari baldin bagara eziketaz, gure ardura delako, eta gure aurroien konfigurazioa gure harremanaren nolakotasunaren menpe dagoelako, behar dugu horretaz kontzientzia oso garbia izan. Beste herri batekoa, baino gehiago ze beste herri batean, behar bada, herri libreetan eta herri normaletan, hori ez dago, aurrak izango dute bizitza bat mugatuagoa edo zain mugatua, jakina, tokatu zaien ekosistemaren arabera, baina herri bezala, gizarte bezala, izango dira aske. Gure kasuan ez. Gu jasatzen ari garen zapalkuntza, da jasaten alden zapalkuntzarik handiena. Berriro diot, hitz guztiaekin eta hitz larriekin, handiena. Autodeterminazio eskubidea urratua zaigulako. Beraz, pentsa zenbateraino behar dugun izan kontzientzia, horretaz, eta askapenera eramango gaituen bideaz.